Bueno, Andrea Bella naiz, Uruguaikoa naiz, eta 36 urte ditut. Ni lehen joan nintzen Euskal Etxe batera, bazkari batera, eta hor ezagutu nituen Euskal Dantzak, eta gero, bueno, lehenengo izango da nire aizparentzat bazegoen aukera bat Euskara ikasteko, eta bera joan zen hori barnetegi batzuk egitera eta Euskal Herrira joan ere bai. Eta, bueno, eta gero bera bukatu zen kurtsoa eta nik berarekin hasi nintzen Euskara ikasten. Hori zen ezagut 2000 urtean gutxi gora bera. Eta, bueno, 2008an agertu zen aukera berri bat, eta hori euskara irakaslea izateko, eta hori abeko kurtsoa zen, eta barnetegi moduan, eta gero plataforman interneten ikasi nuen. Ez da familiarengatik, ez dakiten, nik maite nituen euskal dantzak, eta hori gero hasi nintzen euskara ikasten eta asko gustatzen nahi nuen. Eta klaseak ematea, bueno, nik maistra naiz eta bueno, klaseak ematea ere gustatzen zaizkit eta horregatik. Eta ez dakit nola esan, baina gauza polit bat euskararekin eta ez dakit. Gero barnetegitan goratzen dut ametsegin hasi nintzen euskaraz eta oso pozik nengoen. Eta, bueno, ez dakit, bueno, nik euskaldun lagun asko dauzkat, eta, bueno, horregatik balio du. Ba, oso ondo, anizetorekin oso ondo moldatzen gara, eta gai buruz hitz egiten dugu, eta, bueno, gauza asko nik dudak izaten baditut, bera, erantzuten dit. Eta bueno, izan nuen aukera izetu ezagutzeko nian, eta bueno, aurrez aurre hitz egin genuen, eta oso pozik etorri nintzen. Uste dut asko laguntzen ditan izetok, bai. Eta bai, bezi, zuzentzen du ni esaten du dudana, baina uzten zait, hitz egitea lasai. Eta ba, hori praktikatzen egiten da hori aukeratzen. Bai, uste dut oso proiektua dela hau, mintzanetekoa, eta hor aukera izaten dute euskara hitz egiteko eta aprobetxatu behar dute, eta bueno, proiektu honetan oso ondo, asko oso beto. Bueno, eso no. Bueno, es que ricas.